Bikote, txoin. A ber, lasai. Ba, hoi minutu zango dituzue. Bai, zaurutan. Bostetan. Ba, jolabak eta laurden, ordenako bukatua. Eta, igual eguntaz aizten bat euro patrikan. Dite batian. Dia, 5 minutu. Biok aldegu egin. Bio batera? Bai, baina ardura batek eraman behar du. Eta esmatzen zuten aldiro 20 euro. Tita. Eta bai, 5 minutu bukatua. Eta izango zen diro gaur gabian. Bai, bos baiet zer duen? Venga, bos baiet. Ega, ziztu bizia, mikro jarrita. Ja, lortzen duen dirua. Zena? Ainoa. Kasu? Nongoak? Eta, zuen arteko relazioa, esateri bada? Launa. Zure amak nola izena? Carmen, lagunak omendiela. Bakarrik lagunak, Bueno, pardon, lehenen hasiko gara eta lehenen bukatzeko. Ados, zorte hon bilo. Denbora. Ze abeslareri deitzen diote The Boss. Bruce Springsteen. Bai? Denbora. 6 segundo besterik ez. Bruce Springsteen. Bai? Bai? The Springsteen. Nola da? A ver, donosteko ingelesago, a ver. Springsteen. The Boss. Gaina uste dut egun hauetan Donostien dagoela, ezta? Bai. Hoize, bai, zuzen, oso ondo, 1 euro. Jaka, 1 euro. Denbora. Zein arrainen arrautzak dira kabiar ezagunena? Marrazoa kabiar, Bestera galdetu? Marrazoa. Seguro? Bai? Denbora. A ver, Euskaldunak, nahi zen ditu, onbilan ondo da Euskaldunak. Marrazoak, kabiar marrazuekin. Zer handu txiki horrek? Esturion, ezta? Ba hori da zuzena, esturion, eta ez marrazua. Askizuten hor galdetzia, ezta? Venga, karri bai euro. Tita, horrela da jokua. Tori kendu. Eta konzentratu. Bai. Lanera iritsi behar duzula, lasai. 10 gutxitan, aldin guzen mendikan. Txirrinda hartuta lanera. Bitartin, konzentrau. Diru asko irabaten alduzula. Demora, zein da Lisboatik igarrotzen den ibai nagusia? Lisboatik. Idearik ez, venga, galdetu, bixi, mutita. Zein da Lisboatik igarotzen den ibai nagusia? Lisboa, zauten dut Lisboa. Portugal. Erreka ez. Bueno, ezin duzu fallatu, Ezin duzu fallatu. Bai. Lisboatik... Tajo ibaia. Tajo ibaia, torri, a ber, hemen ere Tajo diote batzuk. Bale, Tajo, seguro, bai? Denbora. Tajo ibaia. Ez dauzu asmatzen? Adiós. Lehiatik kanpo. Eta geratuko zea, gaizki ez, baizik eta hurrengoa. Hain gaztia. Bai, zer. Bai, izango? Bai, zuzen, Tajo da oso ondo. Txalotzen alda, txalotu ere bai pixkat. Ja animatzen den pixka bai jendia. Jako euro. Horoxe? Garrik asko. Bueno, bazpare ez gorde gehiagi, Bazpare ez gorde gehiagi. Zer urte dituzu? 19 Jode, 19 urtekin, olako hankak, segi korrika. Bila gure kamerak eta, kristo mutiko gatxarroa dira eta hauek atzien ustea. Hauei galdetu daiteke edo? Bai, baina ez dut erantzungo. Bueno, Jo Luis, bai? Jakin jozkero, auskalo. Denbora, ze pelikularekin etorri ziren Brad Pitt eta Quentin Tarantino 2009an Donostiako zinemaldira. Brad Pitt eta Quentin Tarantino. Ze pelikularekin etorri ziren? Zein? Malditos bastardos. Malditos bastardos? Bai? Horixe, geratuko denbora? Denbora. Malditos bastardos. Hoi euskeraz nola da? Bastard, madarikatuak alako zio zer? Ziur zaude hori dela pelikula? Ez zaude ziur, baina alare bota. Txiripaz zuzen, oso ondo, oso ondo. Tori? Aizu, gizon. Garrik asko. Ez duzu... Hoi tronko mobila da, ezta? Horrek ez doka internetik, ez? A ber. Erakutsi mobila hau. Eta badu interneta. Tronko mobila ditxura bai, baina interneta badu. Euskara ez, baina... Ez daki euskara, baina haitxe ahi da. Demora guztiak alderak eta biratz interneten. Venga, berai bilatu urte erantzuna, ez zuek. Bai, ama, beti hemen badagoela eskubeltza, baina beste aldian. Bueno, minutu bat eta 10 segundu, Minutu eta 10 segundu, Jone. Diru, ez dute 40 euro, ez? Bai. Bueno, ez dakit zertan lan egiten duzu, baina minutu batian 40 euro, ez dut uste erabazik duzunik. Zer dut duzu lan? Zala ditzan? Hombre, kamarerua. Bai. Zer, de platera edo basua? Barran. Barran.
Bota nun, ja behien nabarre... Casa de Galician. Hombre, futxitu, futxitu... Bueno, ari da. Demora, noiz da santu guztien eguna. Noiz da santu guztien eguna. Futxitu, futxitu... Azarak bat. Azaro bat, bai? Bai. Denbora. Nik aldigoz bakizkit kanta batzuk, Navegar, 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 había una barquilla para navegar. ¿Tú sabes? Hoi da kantos populares, Galizian. Ai, gauetan zeinen gutxi bitzen zareten galian zuek. Bueno, minuto eta hogei, azaroaren batean. Seguro? Bai. Bai? Bai. Bai, zuzen oso ondo, bertze bai euro. Tiaka. Bat eta hogei. Zuk ere meretzi urte? Ebez, osea, gazteua, zu hau baino juguriñoa Ez urte berekoa, baina nioen nik Eta torri zara untzea. Bai. Ba, oain arte motel zuz askori lagundu, Zuk irribarro hori nospatik galtzen duzu, Gutxitan. Emakumea laia da, ez da ematen du, Oso laia. Eta zuri aurpega laitzen zaizu bere ikusterakoak. Amigo! Venga, denbora. Zein lurralde saldu zien 1877an Errusiar inperioak estatu batuei? Ja, hori pista A bada. ber, zein lurralde saldu zien Errusiar imperioak estatu batuei 1877an. Ni idea, no? Errusiar imperioak estatu batuei. Errango zenuk Alaska? Ba, berari komenta hau. Alaska? No, komenta hau. Alaska! A ver, torrenak. Gelditu Alaska, ja, bai, denbora, vale. Hombre, ja, geldi. Alaska. A ver, fiera. Duela ordu erdi bat esan diazu. Nik errango nuke Alaska. Esan dizut. Ba, ez arraneri berari baizik. Oso. 1877an, seguro? Bai. Alaska? Abuztuan. Bai. Bai, Alaska. seguro. Ba, bai, zuzen, oso ondo, bertze bai euro, oso ondo. Txalotu pixka, hoxe, oso ondo. Venga, torri bertze bai euro, txaka. Eskerrik asko. Eta, bueno, minutu bat eta 52. Zenbat diru momentuz, 80? Bai. Zer? Bai? Erran dizut ez zara da mutuko ba. Erran dizut. Denbora, ze herrialdetan daude Asparrena eta Gometxa herria. Asparrena eta Gometxa herriak. Zer herrialdetan, Zein provintzia, herrialdetan daude, Gometxa eta Asparne herriak. Nun? Probintzian? Araban. Araban daude? Bai, seguro? Bai, denbora? Bai, Denbora. Araban. Hora izu zer esan bartzu, baina geratu da hor. Nik ez dakit. Ez. Asparrena eta Gometxa. Iparralde esan du. Bai, Asparren. Asparne. Asparren. Eta batzuetan gau entzuten dugu frantsesez edo gaztelera, eta nola izango zeden euskeraz, ez? Asparrena, bai, neska, Araban, oso ondo, bertze bai euro, oso ondo. Eskerrik asko! Taka, eta are gehiago, Gometxa dago Gasteiz inguruan eta Asparrena Agurain inguruan. Agurain, Salvatierra, Bai. zonaldo horretan. Eta 100 euro, Rubia! Earki. Eta 54, hainikan ez duz agortu denbora erdila. Denbora, zein hiriburutan dago Aizpea Oianeder sukaldariaren jatetxea. Aizpea Oianeder sukaldariaren jatetxea. Ze hiriburuan? Ze hiriburutan dago, Aizpea Goieneder sukaldariaren jatetxea. Donostin? Bai. Ba, hementxe Donostin. Donostin, bai. Denbora. Ze barre, jendun zaiz, zer dizu barre? Nik bakarrik enun asmatuko. Zeba, hortan datzan, Ja, bai, joko, bai. galdetzia, zuztu mundu guzti badakile hau zer. Hortik azarrute, Donostian. Hori esan diat, ez dakit. Ba, ondo, zuzen, Donostian du jatetxea, oso Eskerrik ondo. asko. Oso ondo, taka, bertze bai euro. Ondo aizea, ondo, eta hemen ez dago jende askorik. Handik badago jende asko, bai. Araño joten batzea galde guztu denbora. Ja. Ordu oida... Hemengoekin oso ondo nago, Bueno, bakara ezagun orduan. Bueno, a ber, denbora, ze objetutan aurke ditzakegu ISBN siglak. ISBN. Liburuetan. Ze objetutan, Liburuetan. Liburuetan bai, seguro? Denbora. Hombre, lagundu dula! Lagundu dula! Bueno, behintzat zeozara esan du. Zeozara esan du. Hau eskalo ja, egia ote den. Orduan, liburutan, eta zer esan edu ISBN. Ba, topatzeko... Bai. Bat, ez dakit. Ze, hola, liburuak identifikatzeko, holako izkiak edo. Bai, oza, seguro zaude. Numeroa, bai, esan Bai, dizu. Bai. oza, liburutan, irabazi bai. duzun guztia, jokoan jarriko zenuke erantzun horrekin. Zak ez dira. Nik ez dut irabazi eta nik ez dut eusen jarri.
Ba, busti zaitez. Bueno, esango dizut. Bai, zuzten, ikusten oso ondo. Oso ondo, bertso bai euro. Ja, kiunta berrogei. Zorionak, Zorionak, Bihar delikantak orduntxe lagundu. Bestela, Oso ondo. Bueno, bita berroita zortzi. Handigan ez dia 3 minutu pasa. Venga, denbora. Odolean gehienez ze alkohol maila dago baimenduta gidari berri batentzat. 0,5 miligramo aire por aire aspirado. 0,5 Zenbat gramo litroko? Zenbat gramo litroko 0,3. 0,3, bai? Bai. Denbora. Akaba, hariko zeak arretatu. Matxatea berria. Nola zen ondo izeko historiari? 0,5 zera izia? Hori da, miligramo por aire expirado. Hau da, por litro de sangre. Bale, eta orduan, 0,3. 0,3. Bai. Hor dida gazteak, Josein eta 0,3. Ze horren kontura barre batzu bota zituzten duela ja urte batzu. Bueno, 0,3 da, gehienez. Bai. Bai, bai, zuzen, oso ondo, 0,3, oso ondo. Txalotu pixkat, txalotu. Oso ondo. Taka, eunta. Zuen nungoa zarete, nungoak. Tenerife, forever. Oso ondo. 3,5. Hogeita bost gutxi, venga, goazen, a ber. Denbora, nola jarraitzen doa beste honek? Goazen lagunok amets betean. Goazen lagunok amets... Goazen lagunok amets betean. Holako zer? Goazen lagunok amets betean. Tiri. Bota. Venga, iruta berrogei jaia. Karo hori da. Guazen laguno, amets betean. Dragoi. Goi, ya está. Mira, ya, lauta hogeita bost. Venga, jo oiu bat eta zaitu, Denbora pasu etiko bukatu kera bat, duela, eta bintzat 1 euro galdo, baina... ¿Qué pasa? Joder, bera nola joan den. Paso? Jode, paso. Abentxator. Venga, neska, azkar! Paso. Bueno, paso. Venga, azkar! Venga. Geratuko, venga, ya está. Paso. Bueno, geratu dut, ja, Geratu dut, lauta berrogeita mairu, emango izot aukera beste galdera bat itiko. Baina lehen da diziko... Baina denbora pasatu bat, ze pasatzen da. Lase, lehen biziko karri 1 euro. Karri 1 euro, txaka. Hola, xe. Osa, honingatik paiatetera hil, akatuko naute. 1 euro patrikara, eta bestia zen, kaixo, guazen laguno, amets betean, dragoiaren bolabila baten. Txalo bat, oso ondo. Bueno, lauta berrogeita mairu, azken galdera. Ordon, baina labai bota bortzu erantzuna. Vale. Asmatzen baduzu, berreskatuko dituzu 20 euroiek. Eta ez badu asmatzen, edo denbora agortzen bada, eta ez baduzu zer esaten, beste 20 euro galdu. Ordon, bai alabai, bota bortzu zeo zer. Ordon, ja biloen artean, edo, ez du denbora askorik emango, 7 segundutan, bale? Denbora, zeintzu dira Gangs of New York filmaren bi protagonista nagusiak. Gangs of New York. Bega, 2 segundo, bota. Andoia Daitxa eta Ainhoa Gutierrez. Nola. Zemillo. Oso pelikula romantikoa izango zen orduan, ez? Gangs of New York. Hain inglesaren aitzakirik ez dago, ez? Osa, botatu nahiko ondo. Bueno, orduan, Ainhoa nor? Gutierrez eta Andonia Daitxea. Osea, zuek zarete protagonistak. Bost baiet saioan, baina ez pelikula honetan. Baizik eta Leonardo DiCaprio eta Daniel Day-Lewis da bukatu hemen esaldia. Day-Lewis eta Leonardo DiCaprio. Venga, karre bai euro. Daniel Day-Lewis, oso ondo. Bueno, a ver. Bueno, nahiz eta 20 euro galdu, jazten bat lortu duzun. A ver, bat, bi, iru, larogei, Eunta bat, eunta hogei euro, 120 eurako!
ja denbora agortuta, 5 minutu pasata. Eta orain Ainoa, bueno, hoi gutxi, 10 gutxitako joan barra, ezta? 10 minutu besterik ez. Badakizu bikoizteko aukera dagoela. 120 euro horiek bihurtzen adiela 200 eta 150. Edo dena galdu. Edo dena galdu. Ordon, bikoitza, eta ja bikoitza lortuta, dirutza da. Eta bestela dena galtzeko erriskua. Eta gero nagusiaren herrieta, ez dakit. Eta Esan ez gero, zein behar da? ba, denbora batian, ba, zeu zer lortu, zeu zer egin, ja sartu zaizu hor, Nik Zer? uste bengatuko gala, Bai, egin, bai. Earki. Bai, Marroxina. Agurre, Bai, seguro. agurre. Bueno, bai, euro txalo, bero bat, oso ondo dute, oso ondo. Bueno, fiera, ongi izan. Bueno, por cierto, zuek pulpua lagarroak eta nango dituzu, ez, jaten eta horrela. Pulpo jatea. Banijoa, olagarro eta, no da, beste hori, albariño edo, no hori? Albariño datea eta. Bueno, oso ondo. Bueno, txau, Ondo pasau,